Iria normaltasuna berreskuratzen ari da, baina den da taberna eta hurak hartu zituen sotoetan lan asko geratzen da oraindik. Hauxe da gaurra raiziaren horraziaren alboan dauen branka jatetxeak duen itxura. Lehen bai lehen zabaldu nahi zuten, baina uste baino lan gehiago dago sukaldea sotoan egonik erabat ondatuta baitago. Dana erabat txikituta, bueno, eskeskeske, eske, nehar gure amatea. Hori bai guztora daudea seguru etxek eman dien arretarekin. Konsorzioak bai eta are bai, etorri zanatzo. Eta, bueno, Ea green ematen do garela? berela. Na berregian. San Vicente Parean dagoen Paulan Tabernak itxura berreskuratu du lan askoren ondoren, baina sotoko makinak ondatu zaizkie. Perituak pasatu dira baina orain sei urte olatuen ondoren, kontsortzioarekin harreman kaskarra izan omen zuten. Dena ondo dago, dena berri dago, dena ondo dago. Baina motorrak, pos, igual momentuan ondo daude. mendikan, igual 6ebtea utzi jendue funtzionatzia. Kale berean dagoen la esperantza elkarteko iberriz, ez zaizki horrendik etorri, zain daude, ez dute zer ukitu balorazioa egin arte. Botela, frigorifikoa, zukalea. Eta gauza bera salamanka pasialokoko etxe bizitza honetan, garbitzen hasi nahi dute. Atzo udaletxera joan ziren argazkiekin, baina zerbitzu horrendik ez dagoela martxan salatu dute. Eta denboralearen ondorioak konpondo horretik biharko beste bat iragarri dute, eta udaletik berriro ere behar diren neurriak hartzeko dei egin dute. Zibili behar dugu kaltek ere ba babes asko kendu dituzte beraz bai luzatu deia ba hartu daitezena alderen aurre guztia baina bueno